Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. BHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ezale
frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara lizean, bere garaia niño siniztu ezean. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku, kirolari eta kazetari, ingeniari, youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari idazle, gutako bakoitza zain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Nola itxasoraino FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! ¡Otra de Jiménez de Ría! Kaixo izango deu gure irratsaioa, festetan izan dugu topera diskoa. Oporrei itxi dieu baita ere leioa, gutxi falta da eta gozatu zaioa. Osabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Minez egin dudan bira iluzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili egoizetan, kasko bat buruan eta biroñetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan
Kaixo, egunon, hemen gaituzu estero bezala. Iskira-miskira irratzaio eskaintzeko listo. Herri eskolako ikasleok prestatzen dugu saio hau, asteartero. 107.9 frekuentzian eskaintzen dugu, Zumaiar guztientzako, goizeko 10 eta 10. Gaur, 3 gelako neska mutilok prestatu dugu saioa. Jone, Kai, Safa, Metz, Joane, Jule, Jokin, Suar, Urko eta Ibon. Bertan pasatu berriak diren oporrei buruz eta herriko festei buruzko aipamen batzuk egingo ditugu. Ondoren gaiarekin lotutako gomendagarriak ez diren aholku batzuk aipatuko ditugu. Geroago asmakizun batzuk kontatuko ditugu. Bukatzeko gaurko irratzaioko galdera segiteaz gain joan zen asteko irabazlearen berri ere emango dizuegu. Hau guztia abestiz politez apaindurik eskaintzeko prest gaituzue. Ederki oso gustora ibili gara oporretan eta baita herriko festetan ere. Plan eta asmo desberdinak izan ditugu eta denok ere gelan kontatu ditugu. Guretzako gustokoak izan dira danborradak. Entzun alzenituzten danborrotxak. Barrakak aipatzerakoan berriz gozatu ederrak izan ditugu baina, baditugu kexatxo batzuk. Oso garestiak direla iruditzen zaigu, eta ireupen denbora laburra izaten dutela. Zein atrakzio izan da zuen gustokoa? Ia denak ez da, lasai egon laiztar izango ditugu. Berriro ere batzuk San Pedroetan. Hala ere, aurtengo festen berezitasuna hitzaldia izan da. Non zaude zen ordu horretan? Hala ere, sortea izan genuen ordu betera argia berriro itzuli bai zen. Eskuak zikin baina eraso barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, txurretak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez gelituko ezerren gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezerren gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna. Neiztakanak agertu buruan, nik beti izango dutume bat barruan. Pintxo abesten, eta orain goizeko pintxoak ez ditat errezak hau gainetik entzen. Zenbat aldiz erori ginen, baina malmusu batek dena sendatzen zuen. 10 urtekin astronauta bat izan nahi, eta orain zeroa ikutu gabe izarrez inguratzen naiz. Begira ze ondo gauden orain, batzutan egar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezerren gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezerren gabe. Orain, bizi gaitezen osasuntsu gaia lantzen ari garela eta ohitura osasungarriei buruz ikasten ari gara. Guk, umore pizka bat sartuz, gomendagarriak ez diren aholku zerrenda bat esango dugu jarraian. Zenekien oso ona dela egunero azukrazko jatea? Zenekien fruta eta berdurak ez jatea gomendatzen dela gaur egun? Zenekien oso ona dela musikak askokin oso volumen altuan entzutea? Gomendagarria da telebista denbora guztian ikustea, eta azkenik gomendagarria da hortzak inoiz ez garbitzea. Gogoratu aholku hauek ez gomendagarria direla, Alegia, ez hartu kontutan, bestela... Zentzurik ez duen arren, zure itzalaren koloreak faltan botatzen. Hasi naiz 12 aldera gauero, unetxo batez, gauzak alda
lehen eguzkia ukitzeko gai ginen. Agian zu ere oroituko zara noizean behin. Rebe xamarra naiz batzutan, oraindik. Urduri jartzen naiz begitara zuzen, begiratzean, egia esan, espaldian, bare dago dena. Orain asmakizun batzuk esango ditugu. Entzun arretaz eta ea asmatzen dituzuen. Ez naiz trompeta, baina trompeta batek bezala jotzen dut. Ez naiz eskopeta, baina eskopeta batek bezala bi kainoi ditut. Zer naizen baldakizu? Sudurra. Bizkar zorrobia agerian lerrez merrez dabil arabian. Zer da? Gamelua. Asmatu alduzue baten bat, ziur baietz. Beso bat gero bestea, astindu garrez banatu airea. Lurra da gure ama, zaindu gure lurra. Dantza dezagun, mugitu zaitez, ez nebidetik oihartzuna entzun dezagun, altxatu zaitez, salto irri, dantza zaindu dezagun, esnatu zaitez. Maiatzaren 13an Urruñako Gau Parkera joan ginen. Baso botaniko batean dagoen abentura parke zoragarri bat da. Baldakizuen on dagoen Urruña, Euskal Herriko iparraldean. Hain zuzen ere Lapurdiko probintzian dagoen herria da eta bertan dago parkea. Han ekintza eta jolas divertigarriak egin genituen. Primeran ibili ginen. Merezi duen leku bat da familiarekin ere joateko. Beraz, badakizue udarako plan bat ere izan daiteke. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion txutzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Orain urte betetzen txanda iritsi zaigu. Hona hemen maiatzaren 13an 19 arte urte betetzeak egiten dituzte lagunen zerrenda. Maiatzaren 13an LH3C3ako Oian Ezeberriak 9 urte beteko zituen. Eta LH3Bko Ibai Berberok ere 9 urte beteko zituen. Maiatzaren 14an LH6eko Elene Larrañagak 12 urte bete zituen. Maiatzaren 17an
LH4ko Suar Larrañagak 10 urte beteko ditu. Maiatzan 18an LH4ko Malen Martinezek 10 urte beteko ditu eta LH5ko Uxue Atorrazagaztik 11 urte beteko ditu. Maiatzaren 19an LH3ko Ane Utegak 11 urte beteko ditu. Eta LH5ko Elene Utegak 11 urte beteko ditu. Ondo pasa zuen urtebetetze egunak, zorionak! Iratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik iratzean zorionak da musuak zuretzako. Gaur bezala opa dizugu urtetik urtera. Denok itxaroten zenuten momentura heldu gara. Aztezant ugen aurreko azken irratzaioko galderen irabazlea zein diren jakinaraziko dizkuegu eta segidan gaurko irratzaioko galderak egingo dizkizuegu. Pasaden asteko irabazleak hauek suertatu ziren. LH3 eta 4. mailakoen irabazlea LH3deko Walid Idris izan da. Eta 5. eta 6. mailako irabazleak LH6deko Alex Gerrak izan da. Beraz, zorionak bioi! Hori zauri beti, jakin zuloan topatzen, bernetik ateratzen, zeharka itzulikaka, rasika. Eutxi borroka bakarrari, izatera heltzeko, zaren azarelako utxez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, biatu aurki. Denon galderan unian iritsi da eta iratzaioa ade entzun baduzue errez erantzungo dituzue. Hau da 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Ze probintzietan dago gu parkea? Berriz errepikatuko dugu galdera. Ze probintzietan dago gu parkea? Jarraian 5. eta 6. mailakoentzat aipatu osasunerako gomendagarria ez den aipatutako aholku bat. Berriz errepikatuko dugu. Aipatu osasunerako gomendagarria ez den aipatutako aholku bat. Erantzunak iratzaioko bukatu ondoren 3 zegelara ekarri behar dituzue. Iritsi da gurtzeko ordua, irratsaioa zuen gustoka izan delakoan, mila esker guztioi. Datorren astean 3D txanda izango da. Agur denoi eta egun ona izan, aio! Esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Etorkizuna berreraiki, daitzezitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tampadak, euskaraz
Barnetik hasi eta tuterara gure ahotsak